Iraungintze data eta data baino lehen artean kontsumitzeako diferentzia izango zen oso erreza. Lehenengoa, iraungintzea da noiz arte dan seguru alimentu hori konsumitzea, osasunerako, bai? Eta data baino lehen konsumitze hori da noiz arte propiedade organoleptikoak mantentzen dituan produktu horrek, bai? Zan nahi dau, ondiokan segurua da konsumitzia, data horren ondoren, baina gertau alda bigun haua egotia, edo zaporia pixkatxo bat aldatzea, edo textura aldatzea, baina segurua da osasunerako alimentu hori konsumitzia data hortatik aurrera. Iraungintze data hor bai zorrotzak izan biaga, konsumitzerako orduan, segaitxik, gertau alda bestela infekzio alimentario bat gertatzia, bai, geixegi proliferatzen dabelako bakteriak edo dana dalako alimentu hori bizirik egon dalako eta aportatzen duzkulako beti karga bakteriologiko bat, baina data baino lehen kontsumitu horretan, lehen esan bezala, aurrera hau kontsumidu aldie, propiedade organoleptikoak aldatzen diela. Zuk zabaltzen badozu paketia eta usain txarra igartzen badozu edo ikusten badozu itxura eskaxa daukala, orduan bai bota. Zenba denbora gehiago emon aljaun alimentuei, ez? Bueno, dexente gehiago emon aljau. Kasu batzutan hilebetiak izan lehizke, adibidez, jogur batek nola esne pasteurizauakin egin da dagon, orokorrian, igual hilebete gehiago be emon aljau, ez? Edo pasta bat. Pasta batek denbora dexente gehiago auki aldau. Propiedadia galduko ditu, ez da ingoixua egongo, baina hilebete batzu gehiago emon aljau. Orduan, beti be freskuak dien alimentuekin kontu aukiko, eta gero ja prozesauta datozen alimentuak horretxekin denbora gehitxu hau emongo jau. Hilebete bat askotan izan leike lasai asko, bai? Zuke adibide bat, poltsako patatak denbora deixente gehiago irauten dabe ipintzen daben data baino gehiago. Orduan, ez di alimentuak konsumitzeko egunero, orduan aurrera, hilebete bat, bi hilebeteko aldiakin konsumidu aldie. Oskailuan, adibidez, aragixak, arrainak, 3 bat 4 egun, bai? Batzutan sartzen ditugu gauzak, eta astu itxe jau hor oskailuan, eta hori, arrainak, aragixak, eta erregosiak, 3 4 egun. Aragixakin indako gixauak eta hola, egun pare bat, bai? Arroza eta pasta askotan itxen ditugula, eta esaten du, azte guztirako hor daukat. Ez, arroza eta pasta ja behin kozinauta dagonean, urrengo egunean konsumidu behar die, bai? Badaukelako hor bakteria bat resistentia dana beruai, eta ja behin kozinatzen dugunean, konsumidu inbia da alik eta azkarren. Orduan, hor bai gogoratzia jendia arroza eta pasta, 24 ordutako, 40 ordutako tartian konsumitzia. Eta adibidez, arrautza egosixak, horrek astebete irauten dabe oskailuan lasai asko. Eta lekaliak adibidez, 2-3 egun be, egon aldie prestauta oskailuan. Izoskailua, batzundako izaten dana, bizitza errazten dozkun zerbait, aparatu bat, eta beste batzundako da, hor gordetzen dan toki bat, jana, eta hor ahaztutzen dana, ez? Orduan, izoskailuan gordetzen danak be, badauka periodizidade bat gero etara alizateko, bai? Adibidez, oiaskoa, indioiarrak, frutilla eta baraskixak, 9-12 hilabete egon aldien bezala, aragixak eta arrainak 2-4 hilabete egotia komenigarrixia izaten, bai? Orduan, hortik aurrera, komeni daia etaratzia eta prestatzia. Eta askotan hor galduta geratzen jau jana. Horretarako oso interesgarrixia izaten da data ipintzia. Rotuladore batekin, ipintzia etiketatxo bat, eta noiz sartu duzun
izoskailuan, kontrolatzen juteko, ez? Jakitzeko noizetara, ez geratzeko hor galduta. Inoiz ez arriskatu, mesedez. Osasunerako ekarri alditu arazo larrixak, bai? Adibidez, oin hain famatua dan SIBO hori, kasu batzutan da SIBO postinfekzioso bat, bai? Infekzio alimentario baten ondorioz sortzen dan gaitza. Orduan, ez da bakarrik guk, berako eukidot eta egun pare baten fastidixo egon naiz, baizik eta gero ondorixo larrixak euki alditzu epe ertain eta luzera. Orduan, mesedez, zaindu gauza horrek, bale? Ze ondorixo larrixak auki alditzu, ez jokatu zuen osasunakin.